munduari bira 80 egunetan. Phileas Fogg Londres deitzen den hiri batean bizi zen. Pertsona oso serio eta isila zen. Egunero, Reform klubera joaten zen eta han bazkaldu ostean kartetara jolasten zuen. Bere erlojua askotan begiratzen zuen. Zerbitzari batek lan egiten zuen bere etxean. Jean Passepartout deitzen zena. Erlojua askotan begiratzen zuten biek zein ordu zen jakiteko. Egun hartan, klubean, gizon batek beste bati, lapur batek Ingalaterrako banketxean diru piloa lapurtu zuela kontatu zion. Lapurrak ezin izango du ihes egin, esan zuen Phileas Foggek. Mundua oso txikia bihurtu baita gaur egun. Gaurko egunkariaren arabera, pertsona batek munduari buelta eman aldio 80 egunetan. Hori ezinezkoa da! Esan zuen klubeko beste gizon batek. Ba, nik posiblea dela uste dut, esan zuen Phileas Foggek. Orduan, besteak desafio bate egin zion. Ez 80 egunetan munduari bira eman! Baiet, erantzun zion Phileas Foggek. Egun berean, Phileas Foggek Passepartouti munduari bira 80 egunetan emango ziotela azaldu zion. Hartu 2 alkandora eta 2 prakazuretzat eta gauza bera niretzat, esan zion Phileas Foggek bere zerbitzariari. Handik gutxira tren geltokian zeuden maleta txiki batekin, non bakarrik eramaten zuten aipatutako arropa eta diru asko bidaietako gastuak ordaintzeko. Phileas Fogg eta Passepartoutek Europatik bidaiatzen zuten bitartean, Londresen batzuek munduari bira 80 egunetan ematea ez zutela lortuko esaten zuten, eta beste batzuek berriz, baietz. Baina hori eztabaidatzen zutenean, bati, bankuetxeko lapurra Phileas Fogg izan zitekela bururatu zitzaion. Naiz eta egia ez izan, Suezeko kanalean Fix inspektorea zegoen, eta Phileas Fogg eta Passepartout itsasontzi batean ikusi zituen. Orduan, Londreseko nagusiei Indiako Bombay hirira atxilotze agindu bat bidaltzeko eskatu zien. Naiz eta Fix inspektorea harrapatzen saiatu, Phileas Foggek bere bideia jarraitzen zuen, ordutegiak eta bere kalkuluak beteaz. Itsasontzi horretan Indiaraino joango ziren. Itsasontzian Phileas Fogg lasai zigoan, eta Fix inspektoreak Passepartouti galdetzen zion. Nora doa zure nagusia, Phileas Fogg jauna? Ez doa inora, soilik munduari bira 80 egunetan eman nahi dio, erantzun zion Passepartoutek. Bombaira ailegatu ziren eta Indiako beste puntan zegoen Kalkuta hirira joateko tren txartelak erosi zituzten. Atxilotzeko agindua etzen ailegatu eta horretxegatik Fix inspektoreak ere Kalkutarainoko bidea egiteko trena hartu behar izan zuen. Dena ondo zijoan, baina bapatean trena gelditu egin zen. Harrigarria! Trenbidea ez zegoen bukatuta, eta Kalkutaraino 100 kilometro baina gehiago falta ziren. Nola konpondu zezaketen ura? Elefante bat zeukan gizon batekin hitz egin zuten eta hau Kalkutaraino eramateko presta agertu zen. Oianean zehar bidaiatzen ari zirelarik, pertsona batzuk ikusi zituzten zuhaitzen artean. Eta haien artean emakume bat zeramaten lotuta, zeinak negar eta oihu egiten zuen. Ez minik egin! Orduan, Passepartoutek trikimailu bat erabiliz, hau da deitzen zen emakume hura askatu zuen eta eurekin batera joan zen elefantean. Kalkutatik Hong Kongerako bidaia itsasontzi batean jarraitu zuten. Bidai lasaia izan zen, baina azken egunetan izugarrizko ekaitz batek ia itsasontzia ondoratu zuen, baina zorionez, azkenan Hong Kongera ailegatu ziren. Hong Kongen beste itsasontzi bat hartu zuten, txikia kasu hontan, Japoniako Yokohama hirira joateko. Han,
Fix inspektore gaiztoak Paspartut galtzea lortu zuen, baina oso azkarra eta trebea zen ez Paspartut, azkenean berriro aurkitu zituen bere bidailagunak, Phileas Fogg eta Aude andereñoa. Yokohamatik beste itsasontzi batean Estatu Batuetako San Francisco hirira joan ziren. Estatu Batuak herrialde oso handia zen, eta mendebaldetik ekialderaino gurutzatu behar izan zuten oso osorik. Trenez egin zuten bertako bidaia, eta ez zen erreza izan. Bidetik, bisonteak, hartzak eta zaldi zioazen indioak ikusi zituzten. Estatu Batuetatik Londresera joateko beste itsasontzi bat erabili zuten, baina honek ez zeukan belarik, eta motorra mugitzen zuen ikatza bukatu zenean, itsasontziko egurrezko altzariak erre behar izan zituzten ailegatzeko. Eta lortu zuten, 80 egun bete baina ordu batzuk lehenago ailegatu ziren, baina orduan Fix inspektoreak Phileas Fogg atxilotu zuen! Handik gutxira, Fix inspektorea erratuta zegoela konturatu zen, eta benetako lapurra ez zela Phileas Fogg. Baina zoritxarrez, epea bukatu zen eta gure lagunak apostua galdu zuen. Hurrengo egunean, Phileas Fogg, Paspartut eta Aude andereñoa oso triste zeuden. Baina orduan, lagun batekin hitz egitean munduari bira ematean egun oso bat aurreratu zutela konturatu ziren, eta oraindik apostua irabaz zezaketela. Reform Klubera joan ziren korrika eta munduari bira 80 egunetan ematea lortu zuten. Hala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila deustuko